Goizeko 8 jokan ez daube jo, eta momentu honetan Laino itsaso horren azpixan dauen Bergaratik dabilen 23. korrika, Laister helduko da, aldapan gora, Elgetaraino. Laister eta aspaldiko partez 2015-tik etzalako korrika hemendik Elgetatik pasatzen. Ez da geratzen zer Elgetara heltzeko korrika, eta zuk beratxotik hartuko duzu, ez da? Bai, hori da, ni bajauko nahi pixkat roleiko horrektara, eta hortik isolara edo ingo saiatuko nahi txen korrika. Gogoz? Bai, gogotxu. Gaur ez da kosta buetik jaikitia? Bueno, eskolara familiarria baino beto bai, egisa esan bai. Epasino danakin, Hombre, ondo enbidak korrika, ondo. Gogoz hauzei? Bai. Egonga ikusten zela zoian korrikia lehenautik eta ja kontuakin itxeko. Bizia sartu txatzu horre bideoak eta ikusten eta? Bai. Zuen zemat urte dakotzu da? 15. 15 bai. Zuen gogoratzen zai korrikain zebein hemen Elgetatik pasosan azkenengo alditxaz edo? Bai, justo nire amak hartu zaban lekukua, baina nik ez dauka rekuerdo handiri, baina bueno. Bintzat jantzi japetuak eta ikurria eta ondo preparauta zauzei hortan, ez da? Bai. Gaur oiuak ikasi dituzu baita korrikakoak edo? Ez. Ika, hemen dator korrika eta holoko badakitzu edo ez? Bai. A ber, zela da? Ika, hemen dator korrika. Kaixola hueltan hartuko testigua ez, taldia, eta bernoraino heltzen gazen. Asko kostau da gaur jaikitia edo? Bai, apurra. 15 prest korrika itxeko? Bai, prest, urduri gare. Urduri zauzei? Bai. Gaur inozu lorik edo? Ez. Ardura horrekin goizen, esnatzeko ardura horrekin? Bai. Politxa, ez da korrika berrez Belgetatik pasatzen ikustia? Bai, emozionantia, politxa. Bai. Ez dakit entrenau dozuen, ez, nundik hasiko zain, nun bukatzeko asmo dakotzuen? Bai, erdiban hauko kilometroa Elgetako elkartiak eskolakoekin, eta gukin jo berdixa, eta aeroplazatik aurrera bestiak. Zuek goraino fango zai, aixolaraino helduko zai edo? Aixolaraino ez, plazaraino keltziekin konforme. Hemen aldapia dau, gaur Elgetara heltzeko korrika. Aldapia da, bai, gogorra. Energiakin ez da? Bai, ilusioakin. Pablo eta Ainara, zuepe ja prest, gainera korrikaileko erropiakin ondo preparauta gaur, ez da? Bai, egiz esan da, bai. Goguakin? Bai, ontsa esnatu nahi pixka lokartuta, baina bai, goguak. Badakotzu, aldapatxua esnatzen joateko? Bai, berotan sartzeko pixka, ondo. Asmokin, hemen hartuko zuen, 1500 kilometroan da? Eta gero plaza arte. Plaza arte. Bai. Ja txokolati hartzera. Bai, eta gero lotara berriz. Bai, bizu batzu danera, baina bai. Aukeria dakotzenek aprobetxeko duzu. Bai. Zueia korrika aldapan bera? Korrikaren bila goia, du. Korrikan bila zuia. Bai, gero berarekin bueltatzeko. Hori, azmorrekin. Nondik hartuko duzue? Etorri gara Aixolatikan, korriketan igo gabe hemen Elgetara, eta ontsi goiaz Bergaruntz, eta atzerakoan korrika berriz begora, berriz be jeitsi Aixolara, eta ja, gui atxera, bagoiaz, ja. Nahikoa ingo duzu ordura. Bai, nahikoa indo, ja. Eta jaiki zai gaur. Betiko lez, zeitxarri galian. Hori da. Gaur gogoz, berriz Belgetatik pasoko delako korrika? Bueno, gu normalian ibiltzen gara hemen korrika, oseak, gaur are gehiago motibo... Berezixa, ez da? Berezixa, hori da. Zuek prest ja korrika hemen Elgetako plazan hartzeko, ez da? Nik ezin doten korrika, baina bestiei animatzean ator. Hoi be importantia da, Hori da. Elgetako bertakoa? Bai. Aspaldi xan, ez? Panorama hau ikusi barik herrixan, korrikan zain hemen edanak plazan? Goguakin, Elgeta, bakigu aldapa asko dala, baina goguakin. Ikusten zaituztegu, familia dana zain, ez da korrikari? Bai, 9 urte eta gero azkenien pasetan da Elgetatik, eta emozio berez izedeko gu aurten korrikakin, bai. Ez da txikinei bi irakusteko zer dan, ez da? Bai, Lukenentzako, indela 2 urte txiki esan nahiaban korrika, baina aurten pixkate gehiago kontzientia hau da, eta, emozioaz gurezabe bai bere lehengo korrika hori bizitzeko. Gain hemen 3 belaunaldi? Bai, aitxitxa mama, ni da bizemiek, bai.
aita falta lanien dauelako penaz, baina bai, danok, familia, betiko magoen. Zeu egingo duzu bere partez orduan? Hori da, bai, berak ezin da, baina gauk egingo dugu. Ze asmo, noraino heltzeko asmoa. Ba, ni lezino txiki badekot eta ezin dut, baina umiekin aldana, kilometrotxo bat inaldogun, eta bueno, presara bidean ikusiko noraino otzekarien. Parte hartzea, ez da, garrantzitsuena. Bai, nik uste euskararen aldeko korrika honetan hori dela importante, bakoitza bere modure, aldaben neurrixen, batzuk gehiago gitxi hau, aldabenak bizikletan bebai, eta hori dela politxe, ez? Arrotasunez korrika itxi euskararen alde bakoitza bere neurrixen. Zigorregia, Euskal Herriko Mendi Federazioko presidentia, federazioak 100 urte, Elgetan sortu zala, eta zuen kilometroa hementxe Elgetan hartu duzu, zela joan da? Ba oso ondo, gainera kriston eguraldia daukagu, ez dago euririk, ez dago hotxik, oso eguraldi hona egiten du. Eta bai, zuk esan duzun moduan, oin dela 100 urte hemen bertan Elgetan jaio ginen Federación Basko Navarra de Alpinismo bezala, eta bueno, gaur aprobetxatu dugu korrika Elgetatik pasatzen zala, eta kilometro bat korrika egin dugu. Eta zuen elkartean ezin zan moduan, aldapan gora. Jode, eta gainera kriston aldapa, bai, kriston aldapa. Baina, bueno, posik, ilusio gaz eta oso posik. Ez da gehi korrika asko injozu, baina txokolatia behintzat, basabitz, Bai. Bai, korrika asko injozu? Bueno. Nondik nora? Ba, aldapagoitik naino. Biren Ibarbia eta Kepa de Vega, zeuek hartu duzu udalan izen, Elgetako udalan izenian lekukua, eta nahiko behian, ez da? Bai, otamintxar parean hartu dugu, eta altu beraino, eta aldapa gora. Igarri da? Asko, larrei, ointxe hemen indarrak hartzen. Zelako izan da, ez? Elgetan berriz bekorrika ikustia. Ba oso politxa, oso unkuigarrixa eta emozionantia. Eta jente asko, ez da? Bueno, bai, jendia zeuan, eta oso pozik egisa esan, bai. Lekuko eruatia, lehenengo aldizia esan zeuen dako? Neria hirugarrena. Hirugarrena, ja. Bai, esperientzia txoa bai. Bai, pizkat bai, baina bueno, aldapa larrei auki dugu gaur. Zetzak epa, lehenengo aldizia? Ez, hirugarrena, bai, behitxu, berbain barik genda, baina kasualidadia, bai, hirugarrena, bai. Ja, veteranoak orduan. Bueno. Baina emozioa lehenengo almoruan, lekukoa ikutzia magia. Hola, hitz baten laburtzeko, ze emozio, ze hitz? Unkigarresia, urte asko pasau barik, eta bueno, bai. Nondik nora injozue? Hemen plazatikan, eskolak hartu da benean, gaztetxe parerutzi. Bai. Txikinekin itxeko ondo? Ba, 3 urteko umiekin gauzazko gehiago ezin da egin, así que aldau nahi dugu. Motza, baina bueno. Motza, baina intensua. Bai, oso politxa. Berezik hortun elparian eta politxa izan da. Eta gite, goiza hola azteiak energia ia xautzen da edo energia gehiago muten da egunerako? Gehiago, puntxa, bai. Bueno, Latz Perez, gaur zu Elgetan, lekuko eroan daunetako bat, guraso elkartian izenian, zela joan da? Ba oso ondo, egia da emozio asko, da, bueno, azkenian ba, jende guztiekin bultzatu eta aurrera, da oso gustora, superposik. Momentu baten semiakin behin jozu, ez da? Bai, semia eta gero eskolako beste irakasle batekin, izonekin, eta oso unkigarria, azkenian, betirako oroitzapen bat, eramaten dugula. Arro herri da, urtengo korrikan elelua, eta gaur Elgetako herrixa arro goteko moban dau, gaur hemen jente pila bat, ez da? Bai, egitza zan 2015 urtetik pasau bari zeuan herritxik korrika, eta bai, oso gustora. Jende pila bat animauga eta gustora. Zebendako zela joan da, aldaz goran hartu duzue, jabein herrixan? Ez, aldaz gora hartu dugu, bai, oso ondo, ume pio batzuekin eta danok elkarrekin, basatu gara herritik eta urte giraino. Gaur Elgetan bai, baina Bergararrez inguratuta zuek nondik etorri zeba? Bergaratik onaino korrika bai. Ondo? Ondo, gustora. Aldapak eta ez dien aldapa izan, edo? Aldapak dira. Gaur zerrutan jaiki zaio etorteko? Goizeko zazpiretan, bueno, ondo, normalian bezala. Normalian bezala, eskola familiarri baina gaur hona? Hori, bai. Plano nahua. Eta oin ze tokatzen da? Oin vuelta Bergarara. Eta oin bai? Oin ja busian, korrika ja ez. Baina aldazberan igual samurtxo eta dana, ala, ez zeian imaien? Baina ez, busian. Eskolara? Ez, oin ja greba enbiau eta txera ja. Gaur eguna orduan,
Borobila. Nerea, ez da inbeste denpora besta, korrika hemendik pasau dala, jentia etorten dala, bukatu da beriola txokolatia. Txokolatiena pasada, jende mordo bat eukidou, antzulotan ordo bat etorri dia elgetara, korrika itxera, eta unbe mordo bat gainean ikusi dozu ez, eskolara familiarrian, lehenko etorri dia, korrikain eta txokolatia hartzera. Eta gana gaztau da! Jo, oso ondo, kriston ambientia dirudi arratzaldeko laura diala, beratxia, sortziak izan biharrian. Nun hartu dozu, nun itxi dozu? Hemen plazan umiekin hartu dugu eta jungara presaraino hartza ikusi arte, hartzen genuen hartza ikusteko danak desiatzen geunde eta araño juga. Eta ikusi dozue? Bai, bizkarrez, baina ikusi dugu. Esan geke Elgetan harrera berua inxabila korrikari, ez izan bestela izan, 9 urte eta gero, eta txokolatia bukatu dan arren, guri esan dozkue, guretako kafen bat edo badagoela. Hortaz, geube bagoia sinjarrak hartzera, luken guazen.